Roman, detektibe bat da. Eta lekun berrin gertatu den, hilketa baten atzetik dago. Donato, enkartzelatu dute. Antonio Lizarralde egin duela, uste dutelako. Aquí no se puede agarrar. Donato ha sido encarcelado por la muerte de Antonio. Lekun berrin egonda, informazioa eskuratzen hasten da. Eta ostatu batean, Clararekin topo egiten du. Arrastu batean egin atzetik dago, konkretuki, hilketa baten atzean. Donato enkartzelatu dute, Antonio bilduela uste duterako. Baina nik ez dugu zuen. Aldira zuen lagunu? Nik pertsona bat ez dago zen dut, justino. Donatorekin harremanan azuela, berarekin funitzen dut. Ba, eskerrik asko. Eta horrela, Justina ezagutzen du. Agur, Leon. Zurekin kontentatu dut. Klaro besan dialako. Donatorekin harreman hori dut zela. Bai, bine maixo izan zuen. Klaro, maixo izan zuen. Eskerrik asko. Eko zu? Justinok bere bizitzako datu guztiak ematen dizkio. Zein izango ote da hiltzailea? Romanek lortuko du benetako hiltzailea harrapatzen? Arrastoa.